y la llegada del superordenador cuántico de IBM a Donostia. Guipúzcoa está dando un salto en ambición y en la capacidad innovadora de nuestra industria. Buenos empleos. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos talde gogor kritikatu dute Mendozak emaniko hitzaldia. Maialen arte EH Bilduren Gipuzkoako bozeramaileak adierazi du gutxiengoan dagoen gobernuari heldu zaiola une erabakitzeko alde batera edo bestera egin. Aurrera egiteko erabaki irmorik ez hartzea eta orain arte egindakoarekin konformatzea Gipuzkoa atzera egiten uztea da. Miren Etxebeste Podemoseko bozeramailea berriz, nabarmendu du bat datozela Mendozak nazioarteko egoeraren bueltan egindako azterketarekin, baina kritikatu du ez duela klima aldaketa gure garaiko erronka gisa aipatu. Hau bai, esan behar dizut, eta prentsaurrekoan esan dut ere bai, tamalgarria edo kezkagarria esango nuke hobeto iruditu zait, eta esan behar dizut, erronka nagusien artean, estrukturalak bezala, artean ez dituzula klima aldaketa eta genero diskriminazioa aipatu. Genero indarkeria bai, baina diskriminazio estrukturala dena ez duzu aipatu. Eta aipatu beharra dugu, baitaren Nafarroko Kaseda herrian alkatetza galdu duela UPNeko Jesus Espartzak. Alderdi regionalistak 26 urte eman ditu boterean, 1983 geroztik, exekutibako kide izan arren gainera, alderdiak bakarrik utzi du alkatea bere azkeneko plenoan. Kaseda herria Irunberriren inguruan 1000 biztanle ditu Aragoi ibaiak zipristindurik. Zentsura mozioa izan zen atzokoan oposizioak aurkeztuta Jesus Esparzaren kontra 26 urte eman ditu honek boterean alkate moduan eta beste 12 zinegotzi gisa bizi osoa beraz. Esparzaren zerrendako 3 hautetsi bakarrik geratu ziren atzokoan zentsura mozioak, gainerakoak Kaseda Aurrera izeneko bizinegotzik eta Kasedako langileak izeneko beste biek bere kontra egin zutelako. Hala, Sergio Lanas izango da aurrerantzean alkate berria. Esparzarekin ez dagoela elkarrizketarik deitoratu du alkate berriak. Plenoan gauza bat esan, edota edozein akordio egin eta azkenean nahi zuena egiten zuela. Las actuaciones tienen que tener relación en base a lo que se decide. Y esa correlación, que tenía que haber ahí una sintonía, pues realmente no la hemos visto. Ya llevamos un tiempo como con una deriva muy grande en torno al funcionamiento del ayuntamiento. La aceptación que hemos tenido es de que ya bastaba, de que ya era hora de cambiar, vaya. Kaseda necesita... Jesus Esparzak bere seni eta bizilagun batzuekin agurreko gutuna iragarri zuen plenoan, baina UPNeko inorretzen egon, deigarria da hori exekutibako kide delako eta parlamentari izana urte askotan Nafarroan. 1989an hartu zuen alkatetza Esparzak ordura arte bazterra izan zen alkate 1983tik 89ra. 83tik ez dago ezkerreko alkate bat Kasedan. Orduan Kasedako langileen alderdiak hauteskundeak galdu zituen. Eta Nafarroan eta UPNren eskutik jarraitu beharra dugu, izan ere Lizarrako Raimundo Elkanastero taldekideak kargu kabetu dituzte. Lizarrako alkateak, UPNeko Marta Ruiz de Aldak beraien aurka jarritako salaketaren ondorioz. UPNkoak ondorengo abestiatik jarri zuen salaketa. De Alda. Pa, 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 pa. Bif de Alda izena du kantuak entzun dugun moduan eta 2024 urteko udan kaleratu zuen taldeak, izan ere, uda horretako Lizarrako jaietan Ruiz de Aldak txosnen kokaleko aldatu zuen eta Labota Peñari espazio ukatu zion ere. Bi ekintza horiek haserrea eragin zuten herrian eta Raimundo Elkanasterokoek baserre hori salatu zuten kantuan. Que huele mucho mal. Todos los pibes de nuestra aldea gozan en Chosna, quieren verla abierta, odian tu autoridad. Odian tu autoridad. Está muy seria, perra amargada. Bada, behin taldekide guztiak kargu gabetu dituztela, udalaren aurka gogor egin dute kaleratutako har batean. Lizarrako gazteria bakean usteko aldarri ez ezik, Lizarra gris baten aurka borrokan jarraituko dutela ere azaldu dute. Ayuntamiento, en nuestro pueblo hay un ayuntamiento y lo vamos a quemar. A quemar.
los pibes de nuestra aldea gozan en chota, quieren verla abierta. Informazioaren aria. Goizeko 8:00 dira, esan beharra dugu ere, aholkularitza pribatu batek 252.000 euroren truke ekainaren 11an aurkeztu zuen 2030 Euskadiko Industria Plana izenekoa onartu duela lakuako gobernuak, beste erabakien artean, landa garapeneko estrategiaren baitan 38 kutxa zein ere ezartzea onartu dute. Gainera, Euskal Autonomia Erkidegoko aurreikuspen ekonomikoak ere hobetu dituzte. Oposizioarentzat ez da normala datozen urteetarako industria plan bat aholkularitza enpresa pribatu bat diseinatzea, ohiko praktika da ordea EAJ eta PSek osatzen duten gobernuan planak eta horrelako gauza potola kanpoko enpresei esleitzea. Industria plana zabala innovazioan enpresak egin du, 250.000 euroren truke eta ekainaren 11an Mungiako Artetxe Jauregien aurkeztu zuen Pradalesek eta ere gobernuak onartu du gobernu bilera. Garapen eta trantsizio industrialaren bultzada izatea espero du lakuak, eta 23 proiektu babestuko ditu kolaborazio publiko-pribatuan oinarriturik. Mikel Jauregi. Industri planak inbertsioa lehenesten du. Bai egungo trakzioen sektoretan, ala nola automobilgintzako, energiako, fabrikazio aurreratuko, metalurgiako eta mugikortasun iraungarreko osagaiak. Bai etorkizunean trakzio potentzia duten sektoretan, aerospeziala, biosanitarioa, soluzio digital aurreratuak, baita ere energia azpiegiturak eta sari adimenduak eta erregai berriztagarriak. Europako batzordearen kluster ezberdinen eta eragile anitzen ekarpena jaso dituela esan du Jauregi. Bestalde, Jaurlaritzak 38 kutxazain automatiko berri jarriko ditu Euskal Autonomia Erkidegoko landa eremuko herrietan. Udalerri horiek bete barko dituzten baldintza ezberdinak dira. 300 biztanle baino gehiago izate batetik, egun hurbilen duten kutxazaina 8 kilometrotara edo gehiago egotea, edota urtean 100.000 turista baino gehiago jasotzea. Eta aipatuko dugu baita ere Elaren Bidelagun Fundazioak 2 epai irabazi dituela amiantagatik hildako Sunsundegiko 2 langileren familientzat 200.000 eurotik gorako kalte ordaina eta alargun prestazioan 140ko errekargua aitortzen dutenak. Elaren esanetan bi kasu hauek argi eta garbi erakusten dute funtsa ez dela nahikoa, murriztatzailea eta diskriminatzailea dela eta irizpide ekonomizistei erreparazio irizpidei baino gehiago erreparatzen diela. Irabazi berri diren epai hauetan egiazta daitekenez, konpentsazio funtsa, biktimen justiziarako eta erreparaziorako tresna izatetik urrun dagoela ere, esan dute ez bakarrik zenbatekoak askoz txikiagoak direlako eta bonu bakarrean ordaintzen direlako, baita ofizialki profesional gisa aitortutako gaixotasunak baztertzen direlako ere, bronkioaren neoplasia kasu. Eta aipatu beharra dugu, arlo ekonomikotik ere lan istripua izan dela Zirbenan, 5 langilek erredurak izan dituzte, horietako 2 larriak Bilboko portuan, Zirbenan dagoen enpresa kimiko batean izandako deflagrazio baten ondorioz. Lakuako segurtasun sailak eta Foru Aldundiko iturriek Europa Presi horixe bera jakinarazi diote. Hori da, bai, ASK Chemicals izeneko enpresan arratsaldeko 5 eta 4 izan zen deflagrazio hori, magnesio hautsa zuen leku batean dirudienez garbiketa eta ustuketa lanak egiten ari ziren, baina suterik etzen izan. Suhiltzaileak, anbulantzia, ertzaintza, udaltzaingoa, larrialdi teknikaria gerturatu ziren eta zauritu guztiak gurutzetara eraman, 3 erredura arina baino ez zituzten izan eskuetan. Egoera kontrolpean izan zuten arratsaldeko 6:30 buelta horretan. Itxasora jauzi batez aurrea hartu neguko gaueko lotzen eta artirea soñak gaztandu. Eta albistegia amaitzen ari garela, kirola aipamen bat ere egin beharra dugu, Baskoniak Olimpiakosen aurkako porrotarekin ekin baitio bere bidea Euroligan, partida bisitarien nagusitasunarekin hasi da, hasierako minutuetan asmatu ez duen Baskoniaren hutsegiteak probestuz. Olimpiakosek abantaila hartu du, Tyler Dorseyren lidergoarekin, baina etxekoek erreakzionatu dute, errebotea hobetu eta perimetrotik asmatzeko aukera izan dutelarik. Aldageletatik igaro ostean, Baskonia sendoago agertu da eta aurretik jarri da ere
aurkariarekin kolpe trukea ginez. Azken laurdenean, zehazki, aukerak mantendu dituzte gasteiztarrek amaiera bitarte, baina Olimpiakosek hobeto kudeatu du hasieran lortutako errenta hori eta baita partidako une garrantzitsuenak. Europako debutak sentsazio onak utzi ditu Bosarenan, baina garaipenikan ez. Informazioaren aria. Goizeko 9:25 gutxi 14 urtez itxiagon ostean Baionako Bonateleu museoak ateak zabalduko ditu, 29 milioi euroko inbertsio egin dute eta Pinakoteka azaroaren 26an zabalduko dute. Erakusketa eremu gehiago izango ditu eta Baiona txipiarentzat bizigarri izango da. Hori da, 2011an itxi zituen ateak proiektua biziberritzeko, Baionako udala bere zabalkundearen alde egin zuen eta aurrekontua igo inbertsio handi baten ondoren eraikina guztiz berritu dute baita ingurua ere. Bonat-Elo Euskal Museorekin loturik egongo da eta artearen dimentsio guztiak edukitzeko prestatu dute. Museoak 7.000 obra ditu, pintura, eskultura edota objektu ezberdinak. Eta Xilabaren 7. edizioa azaroaren 8an, bidarten hasi eta urtarrilaren 31an Donibane Loitzunen amaituko da. Denera 24 bertsolariak abestuko dute eta orain arte ez bezala horietako 5 sailkatuko dira Euskal Herriko bertsolari txapelketara. Hori da bai, 24 bertsolarien parte hartzea izango du. Aldaketarekin dator aurtengoa izan ere orain arte 3 bertsolari sailkatzen ziren Euskal Herriko bertso txapelketara, aurrerantzean 5, adinari dagokionez 19 urte ditu gaztenak eta 54 ditu zaharrenak. Aira izpurua aipatu duzu, irantzu joate funuzaz bada, aize lekuna ere bai, horiek 19 urte tarte hortan dira, maitza osonak eskuratu dituzte eskolartekoetan, torkizuna handia dute. Bertsolarien lagunak elkartearen helburua bertsolaritza eta bertsoaren inguruan den oro laguntzea da, izan haur gazte edo beste irakatsiz, izan bertsoa saioa sustatuz edo, izan bertsoaren ekosistema osoa lagunduz. Badira betiko lekuak, muskildi esan dezagun, beti muskildira, baina aurten ligin izanen gira, orduan leku berrietara jendea ere jartzen saiatzen gira, tokiko hortako jendea ere bai gure ganatzen, edo gure gana hurbilarazten, eta gero, finala Donibane Loitzunen izan den da, azken aldian bezala, hiribururagoaz ere bai, ez talen aldia, horreka hori bilatzen entzatzen gira bai. Proiektu osoaren erakusleio bezala ulertzen du bertsularien lagunak elkartea Xilaba. Txapelketaren aurreko edizioa 2021an izan zen, gogoratu pandemiak eragindako testuinguru berezian izan zela hura, eta finalean amets Arzalluse jantzi zuen txapela. Aurten ez duela parte hartuko esan du Endaiarrak. Urriaren 5ean kilometroen jaixa Elgoibarren. Bazatoz? Elkarrekin salto euskarara! Euskotrenek jakinarazten du. Bat gatoz zure irrika zuri gorriarekin, eta San Mamesen atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 3. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat, denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen, musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora.
gabe nago, errepika ozenago, dudatan maite dudan zirriborro berria, ta berriz bueltaka zenbatetan galdeka, ez da zera zaurera. Dudatan maite dudan zirriborro berria, ta berriz bueltaka zenbatetan galdeka, ez da zera zaurera. Goizeko 9:00 gutxi dira, heldu zaigu informazioaren ariaren analisi mailaen tenorea eta goiz honetan, gurekin dugu Laura Mintegi, egunon? Bai, egunon. Zer moduz? Ondo. Eta baita ere gurekin dugu Amaia Arbeo, kide berriak gure analisi mailetan, egunon? Egunon. Zer moduz, gogoz? Gogoz. Ondo, hori da jarrera. Eta aipatu beharra dugu, hain zuzen, Ipar Euskal Herrira begira hasi beharra dugula gaurkoa izan ere, herri bakar batek ere, ez ditu eraldaketa ekologikoari buruzko 2020 urteko hauteskundetako engaiamenduak bete, bizik aitortu duenez, urrats batzuk eman direla bai, baina zehazki, Ipar Euskal Herriko talde ekologistak 2020 urtean, aurreko hauteskundeetan zehazki metamorfosi ekologikoari ekiteko neurri zehatz batzuk jasotzen zituen ituna ere izenpetu zuen zehazki zerrenda garailekin eta hortikan 5 urtera konpromisoen egoera aztertu du bizik. Ondorio nagusia esanguratsua da mugimendu ekologistak aztertu duen herrien zerrendan bakar batek ere ez duela esandakoa bete. Txostena osatzeko eraldaketa ekologikoari loturiko politikak neurtu dituzte eta hain zuzen Eoi Belategi lankidearekin gerturatu gara bizi elkartearengana eta hain zuzen hartu gabeak gelditu diren konpromezu hoien berri eskaini digu Xabier Arluxetek. Bizik egindako salaketan eta honen atzeko arrazoietan sakonduko dugu datozen minutuetan elkarteko Xabier Arluxetekin, egunon. Bai, egunon. Lehenik eta behin hasteko bistan da alderdi politikoek ez dituztela iragarritako engaiamenduiek promesoiek bete ekologia arloan, baina zer dela eta utzikeria orokortuaz ari gara edo gaitasun falta? Ditugun erantzunen arabera, 56 herri jarraituak izan dira, haietarik 56 herriak engaiamendu hartu zutenak, eta beste 10 2000 biztanletik gorako kopurua zutenez jarraituak izan dira, naiz eta ez duten engaiamendua hartu. Ohartu gira beraz, erantzun ezberdinetan, badirela nahikeriak duela diferentzia handiena egiten. Azpimarratu diren eta aurreratuak diren herriak, Baigorri eta Donibane Garazi, herriak herritxipiak dira, eta egan nahi du baliabideetan eta ez dituztela beste herrietan bezain bat. Baina, borontate eta nahikeri hori edo voluntarismo hori badelarik herriko etxean, lortzen dela Ipar Euskal Herriko eremuan, aktibatzen metamorfosi ekologikoaren alde, arlo ezberdinetan neurri batzuren gauzatzea, eta hori dibide bat hartzeko, da Baigorriren kasuan, lortu dutela, herritarrekin aktibatuz, bai eta hirigune elkargoarenkin berdiren aholku eta finantzatzeko bideak ikertuz, aintzin pausoak emaiten, eta metamorfosia gauzatzen interes orokorra, ekologiaren eta klimaren erronkak aintzat hartuz gauzatzen. Geroxo sakonduko dugu bi herri horietan, baita ere kanpo hitz egiteko tartitxe izango dugu, baina pixat atzera begirako eginez eta gaur egun ditugun erronka horiek hortzin mugan, Xabier, zeintzuk izan ziren gutxi asko 2020an hartu ziren konpromisoiek, hartu ziren engainamendu horiek, non egon barko genuke gaur egun? Berez filosofia, itun bat aurkeztu zen 2020an, herriko etxeetako bozetara aurkezten ziren zerrenda guziek, zerrenda horiek beraz 158 herriko etxeetan aurkezten ziren, eta identifikatuak izan zirenei presentatu zen itun hori, itun horrek zituen 7 arlotan,
autoari alternatibak diren mugikortasun moduetan, eraikinetako energiaren menperatzea, energia berriztagarriak edo tokiko laborantza eta elikadura ekologikoa, birtokiratzea ekonomiaren arloan euskoaren erabilerarekin, edo hondakinen murrizketa, eta ekonomia zirkulara azken finean aipatzen zituenan, bai eta klima plana, eta hori da, hirigune elkargoan zen xede orokorra, praktikak klimaren egonkortasunarekin bateragarri ezartzeko herriko etxen arduren mailan. Beraz, 7 arlo horietan, ziren 21 neurri jarraituak zirena eta herriko etxetara eta orkesten ziren zerrendek engaiamendu hartu dute, hartuko zituzten edozein neurritan, aintzat hartuko zituztela, 7 arlo horietan ziren neurrien gauzatzea, nahi baita, ze eragin zuen beren interes orokorraren aldeko erabakiak klimaren egonkortasunean. Argi erakusten du, 6 urteko jarraipenaren ondotik, ez dela lortu erabaki guztietan aintzat hartzerat eta ziren ondorioak klimaren arloan eta gauzatzeak azken finean eskasak direla. Berez, praktika hori, metamorfosiaren ituna hori errespetatzeak egan nahi zuen, lurraldea ezartzen zela nazioarteko itunekin fasean, egan nahi baita, berotik efektuzko gazen isurketaren goititzea, hein batean atxikitzeko sedearekin. Hor, ez da hori gertatu, eta lan edo jarraipenak erakosten duena, badirela bai, pausu txipi batzu, hartuak izan direna, oroa hobekuntza batzu badirela, baina maila ez dutela kausitzen eraginkortasun orokorran diferentzia erakusteko gure lurraldetik hasiz. Xabier Arlo, baikorrari begira, tira esan dugu, soilik 15 bat herritan sumatu direla aurrera pausoak, benetazkoak, baina sikiera hauetan sakonduz, zeintzuk izan dira batez ere gauzatu diren konpromisoiek aurrera eraman diren politika horiek edo herriaren arabera asko aldatzen dira? Izaiten aldira, gauza batzu dira adibidez. Nola egin, jatetxeetan, herriko etxe kudeatzen dituzten jatetxeetan, aztarna ekologikoa edo karbonoaren aztarna txipitzeko, legeak berak galde egiten du, bazkari bat astean eskaintzerat herriko bazkari jatetxeetan, herriko etxeak kudeatzen dituen jatetxeetan, izan dadin vegetala, eta horrek aztarna ekologikoa txipitzen du, eta onurak baditu. Hori errespetatzeko, ez da denetan errespetatu izan, batzuk aurreratu dira eta gehiago egin dituzte, 2 egun astean proposatzen dituzte, 2 egunez astean proposatu dute, adibidez, herriko jatetxeetan, bazkaria vegetalagoa, eta horrekin onurak egin, eta hortako, ikusten da, posibilitateak badila, antolakuntza mailan batzuk atera birakatsa maiten duzela, eta auzoko herriak behar duela inspiratu, ez duelarik lortzen ez da legea betetzen. Eta olako elementuetan da, herritar jarraipenari esker, da aitzinat pausuen egitera lortzen, behar arloan izaiten aldare, beste arlo batean da, energiaren murrizketan, nola atxemaiten den herri batzutan, argien erabilpena, auzoz auzo ikusteko argitasun publikoan nola kentzen alden, nola berden auzoekin hitz egin, nola berden urbiltasun hori atxiki, eta ororen buru lortzen duzun hortik landa, oroa herriko kontuentzat ekonomiak egiten murriztuz energia gastatze, debaldeko energiaren gastatzea, herri batzuk erakutsi dute, posible dela, bateragarri dela, metamorfosi ekologikoa gauzatzea, eta herritaren interesak beti babestuz, haien epe laburreko erosotasuna segurtatuz, gauetan tenore batzutan ez delako beharrik argi daukaitera, eta berdenboran herriko kontuak ere hobetuz. Orduan, olako adibideak eta asko badira, herri bakotxean, baina gauza da ez dela orokortze fase hori lortu, eta hortako txosten horren interesa dela, erakusten duela. Hau, zina pausu txipi horiek, egingarriak direla, behar direla aintzat hartu eta behar dela inspiratu, eredugarri diren herrien egiteko moldetik ez eta, hori, kanbo edo mugere edo beste herri batzu, arrangoitze bezalakoak, isiltasunetik edo norabide txarrerat joaiten diren neurri batzuren bidez,
segitzera politika, tokiko politika kudeatzen. Borondate politikoa nahikeria aipatu diguzu gako bezala elkarrezetaren hasieran, eta esango nuke hori ere nahiko agerikoa dela, serkapenaren goi partean eta bekaldean dauden herriak ikusi ditugunean, Baigorri eta Donibane Garazi notarik onenak. Kanboren kasuan niri oso degarria egiten zait, hasiera batean ez dirudielako horrela bote prontoan, Baigorri eta Donibanerekin hain ezberdina denik, Mugerre ere ipatu didazu oraintxe bertan, tira, akaso gertuago Baionatik, baina berdin handiegi ez den herri bat, zergatik hainbesteko ezberdintasuna herri batzuen eta besten artean? Beraz, denen irudimenan Donibane Garazi eta Baigorri ezartzen ditugu hiri nagusi bezala, eta beraz asko jende balira bezala, baina biek ez dute 1500 edoteik biztanletik gorago, edo 2000-tik betik dira segur. Aldiz kanbo, da herri bat 6.000 biztanleko kopurua gainditzen duena, baliabideak beste maila batekoa dituena, eta legearen errespetuan beran ez dela aintzat eredugarri, nahi baita legea galde egiten duela, hiri barnean lanak egiten direlaik bide baten ahar egitzeko unean, behar direla eskaini, mugikortasun alternatiboei proposamenak, eta bizikleta bide bat ezari identifikatu, bizikletaren erabilpena erresteko ahar egitua izan den bide hortan. Olako minimoak ez ditu egiten, ez da kilometro bat ere, edo metro bat ere, kanbon, bizikleten erabilpena segurtasunean bermatzeko. Eta ikusten da, ez dela herriko etxe hortan, gai horien tratatzeko kultura berriaren pratika. Aitzaki egiten dute, pedagogia egiten dutela, bizikletaren erabilpena sustatzeko, ama eta aurre eskoletan, baina kontua da ez bali baduzu bermatzen zure ardurapean diren bideetan bizikletaren erabilpen segurtatu bat, bidean eginez zure legearek egiten dizkizun bete beharrak, zaila da, sinesgarritasuna okaitera, eta olako hiri batzuk dituzten baliabideekin, orain gutxiago ulertzen da, beste herri batzutan, aintzat hartu baitira olako neurriak. Orduan, zentzu hortan dira, eskasak agertu, baliabide ekonomiko eta giza baliabide gehiago dituzten kanbo eta Mugerre bezalako herriek, sinatua ukaitea olako engaiamendu bat, baina praktikan oso gutxi aldaketa plantan emaiteko, edo funtsezko aldaketak gutxi plantan ezarituztela ohartzea, inkesta edo jarraipen lan horren bidez. Bizi elkarteko Xabier Arluseti eskerrak emango dizkiogu, mapa hau marrazaen laguntzagatik eta baita ere, erakustegatik txikitik ere erakin daitekela beti ere horretarako borondatea dagoenean. Xabier Arluset, esan dakoa mila esker naiz zerrateari tartetxo bat eskaintzagatik. Mila esker zuei, bai. Hortxe, biziren lan honen emaitza zein izan den, konpromesua eskatu zuten hauteskundeak igaro berritan, eta hor, esaterako, txartel berdea atera diote Baigorri ala Donibane Garaziri, baina Gorria, Kanbo edo Mugerreri adibideak besterik ez dira hauek, baina propioki, aipatuko dugu, pixka bat ere zentzu orokor batean, alako baliabidea erabili izana, horre hauteskundeak oso garaia proposak izaten dira beti, eskaerak egiteko, eta elkarrizketa gehiago eskaintzeko. Laura, jakine dugu hasteko nola ikusten duzun iniziatiba hau, markatu, hain zuzen, hori, behin hauteskundearen garaia ezagututa, eta hauteskunde kanpainan bertan, konpromesuak eskatzearena, eta gero horre denbora izango da poligrafo bakarra, kantuak dion bezala, Laura? Irakaskuntzan badakigu aurrera egiteko eta lana kasuz egiteko ezinbesteko dela ebaluazioa. Oda, nola egingo duzu urren urteko programazioa edo aurrera begirako planifikazio bat, ez badakizu zerk funtzionatu duen aurretik eta zerk ez. Eta ni politikagintzan harritu izan nauena, beti izan da, nola ez den ebaluatzen, ez eta baterako, hauteskunde batzuetatik urrengoetara, nola ez den ebaluatzen politikariek presentatu zuten plangintza, egin zituzten aldarrikapenak 4 urtei begira, eta berriz aurkezten dira hauteskundetara aurrekoaren
hausnarketa eta ebaluazio egin gabe. Orduan, politikariek beraiek ez badute egiten, eta beraien gandik atera beharko litzateke, zer gutxiago herritarrek eskatzea baino. Orduan, iruditzen zait, oinarrizko ariketa, ebaluatzea egindakoa, gaizki egindakoa zuzentzea eta ondo egindakoa indartzea. Amaia, zu nola ikusten duzu? Baliabide hau. Niri egia esan egokia iruditzen zait, gainera azpimarragarria da, eta Prubat Laurak bota duen aritik, ezta? 56 herritan aztertu direla eraldaketa ekologikoari loturiko politika hauek, eta 56 herri hauetatik 40 ez dutela aurrera pausurik eman, 15 egin dituztela hainbat ekintza, eta ikusita zeintzuk diren balorazioak, iruditzen zait, momentua dela erantzukizunak eskatzeko eta benetan prestutasuna erakusteko urrengo urteetara begira helburu hauek betetze aldera. Hain zuzen, pixkat ere, hori ere bada deigarria noski hor, erantzukizunak eskatu, baina batzuetan gertatzen da kaso ere, erantzunik ez egotea edo behin legegintzaldien zehar gertatzen diren gauzak ere, adibidez burura etortzen zait berriki asko hitz egin dugulako pentsiodunen herri ekimen legegilea, Xole Agirre, gure eguraldiko kolaboratzailearekin berarekin ere aipatu izan dut, eta gero boto emateko garaian jendea oroituko da, edo adibidez bizik balantzea argitaratu berri du, edo jendea oroituko da, zu nola ikusten duzu, jendea oroitzen da, edo eta memoria laburra izaten dugu alako kezken inguruan. Esango nuke memoria laburra izan nahi dugula. Positiboa iruditzen zait bizik balorazioa batera izana, eta justo hauteskundena ataritan atera izana, espero dudalako benetan honek oihartzun bat izango duela, eta honek eragingo duela, alde batetik, bai, jendeak, zuk botatzen duzun memoria hori izan dezan, eta gero bozka ematerako orduan, eta erantzunkizunak eskatzerako orduan, eragin bat izan dezan, eta aldi berean, eragin bat izan dezan, benetan, konpromesu bat hartu dezaten eta konpromesu hori bete daiten, baina egia esan, orain artekoak esan ohi dugu, memoria laburra dugula eta bozka ematerako orduan eta konpromesuak hartzerako orduan, bozka ematerako orduan eragin gutxi izan ohi duela eta konpromesuak hartzerako orduan izan ohi duela eragina, baina gero ikusten dugu esaterako orain gertatu den bezala, gero prestutasun gutxi egoten dela, benetan konpromesu horiek betetzeko batzuen partetik behintzat. Laura? Nire ustez badago kontuan hartzeko puntu bat, normalean arazoek ez dakatelako plano bakarra, ez? Neko arazo kaleidoskopikoak izaten dira, eta orduan honelako engaiamentu batek eskatzen du inbertsio ikaragarri handia eremu publikoan. Hau da, ondo dago norbera bere bizikleta joatea, baina horretarako egokitu behar dira errepideak, egokitu behar dira hiriak, kaleak, eta adibide horrekin esan daitekena beste askorekin ere bai. Hau da, gastu pribatua murrizteko, eta normalean gastu pribatu hori izaten da ikuspuntu ekologista batetik kaltegarriena, hau da, bakarrik unitate bat, individua hornitu egiten da zerbitzu batekin, eta orduan garestiagoa izateaz aparte, bada kaltegarriagoa ikuspuntu ekologikotik, hori murrizteko, orduan egin behar dena da handitu gastu publikoa. Baina gastu publikoak eskatzen du inbertsio handia, diru asko eskatzen da. Nik uste dut batzutan politikariek badutela asmo hori, baina ez dutela baliabide nahikorik, hori ere bada. Goizeko 9 heldu zaizkigu eta azken ordukoen berri ere eman beharra dugu izan ere, 60 pertsona hil dira Filipinetako erdialdean 6,9 graduko lurrikara baten ondorioz, hildakoak eta zaurituak usteaz gain, lurrikarak ere kalte handiak eragin ditu Zebu probintziako hainbat azpiegituratan Filipinetako agintarien arabera.
Hain zuzen, esango dugu, Bernardo Rafaelito Alejandro defentsa zibileko bulegoko idazkariaren ondokoak esan duenez, lurrikararen ondorioz 60 pertsona hil dira, hori bai, hildako gehiago ere egon daitezke, zehazki biktima gehienak Bogon daude, Zebu erdialdeko eskualdearen iparraldean eta epizentroko gertuenetako batean, baita ere Filipinako erdikaldea, gogor kolpatu zuen bualoi tifoiak joan den asteburuan 14 hildako utzita eta 350.000 pertsona ebakuatzera behartuz. Eta aipatu beharra dugu, eta goiz honetan bereziki oso adi izan gera Sumut flotillarekiko, goiz honetan topaketa edo izan dutelako Israelgo itsas armadarekin. Hain zuzen, une honetan behintzat baieztatu dezakeguna da, patxadaz doala Sumud ontzidia Gazarantz, helburua 180.000 nautikora dute, 300 kilometrora, hori bai, goiz honetan 6 aldera, Israelgo armadako ontzi bat eta urpeko bat gerturatu zaie. Gaur goizaldeko 4etan lehenengo alarmak jo du gure itsasontzian, jakinarazi digutelako Israeleko itsasontziak ari zirela flotillara hurbiltzen, eta horrela izan da, goizeko 6 inguru gerturatu dira gure itsasontzira, ikusi ahal izan ditugu. Hain zuzen flotillako kidek jakinarazi digute, Israeldarrak gertu izan direla eta ontzien komunikabideak eta makinak eteteko gaitasuna izan dutela. Gure inguruan bueltaka ibili dira jarrera mehatxugarriarekin, tamaina hartaineko itsasontzi militar bat, urpekari bat eta lantza bat. Tarte horretan komunikazio guztiak eten dizkigute itsasontzian, ez genukan wifirik ez da deitzeko aukerarik, eta itsasontziko makinaria gelditzea ere lortu dute. Handik tarte batera urrundu dira eta gure martxari ekin diogu, jakinarazten dizuegu Gazara bidean jarraitzen dugula. Une honetan YouTubeko zuzeneko streaminga ikus dezakeguna da, Eskifaiako kideak lasaitasunez daudela beraien ontzietan, aurrera eginez, eta adi egongo garela, izan ere nabarmendu zuten bart arratsaldean arrisku eremuan sartu berriak zeudela, eta bar gauean edo atxiloketak izan zitekela. Azkenan ez atxiloketarik egon, topaketa hori besterik ez, eta orain nabarmenduko duguna da normaltasuna dela nagusi. Egunaren ondik norakoak ere aipatu beharra ditugu, Salva Badiola, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok zuei ere. Nazioarteari begira eta Peiezuk aipatu bezala, zehazki Global Sumut flotillari begira egongo gara, urrengo urduetan, arriskugunean sartu dira gaurko izaldean, laguntza humanitaria Gazako zerrendara daramaten itsasontziak, eta esan bezala dagoenako abisatu dute, hainbat barku eta itsasontzirekin aurkitu direla, beraz, urrengo orduetan ere emango dugu honen berri. Bestalde, 10etan hasiko da, KAF enpresako komiteak deitu duen elkarretaratze eta lanuztea, eta ordu berdinean aurkeztuko dituzte sindikatuek Bilbon urriaren 15erako deitu duten lanuztearen nondik norakoak biak alabiak Palestinari elkartasuna adiraziz. Bestalde Euskal Herriko politikagintzan hainbat kontu, Bingen Zupiria segurtasun sailburuak ertzaintzaren eteten inguruan hitz egingo du 11:30 aurrera, apur bat arinago 11etan Maria Txibite lehendakariak ustelkeriaren aurkako txostenaren inguruan hitz egingo du, UPNek eskatuta, eta UPNek eskatuta ere Felix Tabernak violentzia matxistaren inguruko datuak emango ditu 12 laurdenetan. Gasteizen Denis Itxaso etxebizitza sailburuak 2025-2027 etxebizitza plana aurkeztuko du, eta azkenik hasi dira ITB Focusek egin dituen inkestaren emaitzak zabaltzen, eta hauek ere izango ditugu albiste. Arlo ekonomikoan Esteilasek, Labek, Komisiones Obrerasek eta ELAK prentsaurrekoa emango dute, lehen hezkuntzan egingo diren mobilizazioen berri emateko, bederatziak puntuan Iruñean, Lakuako elikadura landa garapenan nekazaritza eta arrantza sailako sailburua Amaia Barredok
eta aziko zuzendari Raimundo Ruiz de Eskuderok Gomiztegiko Artzain Eskola bisitatuko dute, eta bisitaren ostean lakuak bere gain hartu ostean proiektu berriaren aurkezpena eta etorkizunera begira aurreikusitako lanen berria emango dute. Kiroletan hainbat partidu ditugu gaurkoan, Atletikek Championseko partidua du gaur, bederatzietan Dormuten, eta kopako bigarren kanporaketa dute Alabesek eta Osasunak. Eta kulturan ere pare bat kontu, Nuria Benditxoren Lur Motuak eleberriaren aurkezpena izango da Mandaskako dukean 11:00 eta ordu bete lanago 10:00 Lourdes Oñederraren azken batean eleberriaren aurkezpena leku berdinean Mandaskako dukean. Hauesek gaurkoan izango ditugunak, Pegi. Guzti horiekin gelditzen gara. Eskerrik asko, Zaloa. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Euskal Errepide sareari dagokionez, une honetan esan beharra dugu, amaitu berri direla, ohiko autopilaketak Bilbo, Barakaldo, Leioa edota Galdakao inguruan, baitare esango dugu, N121 errepidean bidelanak direla eta Irunen errepidea itxia, egongo da norantza bietan, eta honen ondorioz desbideratzea hartu beharko da, Gipuzkoa 34, 55 errepidetik. Eguraldiari dagokionez esango dugu, eguna argituta, temperaturak oraingoz behintzat fresko xamarrak direla, 8 gradu Gasteizen, 10 gradu Iruñean, 11 gradu Donibane Garazin, 12 Maulen, eta 13 gradu une honetan Donostia, Bilbo edota Baionan. Egun eguzkitzu espero dugu, xetasun guztiak Ikerri Barduzeak. Eguraldi eguzkitzu eta egonkorra nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizpartean behelainoa agertuko da barnealdeko bailaretan eta bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean. Hala ere goizean zehar eguzkiak azkar baten xurgatuko du behelaino hau eta giro dotorea geratuko zaigu. Goizpartean Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldetik gertu eta hodei baxu batzuk ikusiko dira, baina hauek ere desagertzera egingo dute. Arratsaldean zerua ia erabat urdin mantenduko da, giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta ondoren azken orduetan goi mailako hodei finak ugaritu. Haizeak goizean aldakorantzean eta ahul joko du, eguerditik aurrera iparraldera egingo du, eta arratsalde erditik aurrera bereziki Nafarroa erdi eta egoan ziertzuak bolada zakarrak utziko ditu, temperatura minimoak bera egingo dute eta goiza freskoa izango da leku batzuetan, minimoak 6 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak koskatxoa bada ere gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 21 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 20 eta 25 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Burdindegi honek aukera profesionalik handiena dauka. Instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9:00 eta 8:00, hemen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren ariaren analisi mailan gaurkoan, Amaia Arbeo eta Laura Mintegirekin, eta iragarri dugu, espero bakabeko topaketa izan duela goiz honetan Sumut flotilak, eta hain zuzen, jakinarazi digute topaketa nolakoa izan den, goizaldeko 4ak, 6ak, aldera, itsasontzi militar bat atera zaie eta bereziki honek zuzeneko eragina izan du ontzidiko ontzien komunikazioetan. Gure inguruan bueltaka ibili dira jarrera mehatxugarriarekin, tamaina hartaineko itsasontzi militar bat, urpekari bat eta lantza bat. Tarte horretan komunikazio guztiak eten dizkigute itsasontzian, ez genukan wifirik ez da deitzeko aukerarik, eta itsasontziko makinaria gelditzea ere lortu dute.
handik tarte batera urrundu dira eta guk gure martxari ekin diogu, jakinarazten dizuegu Gazara bidean jarraitzen dugula. Gazara den Sumud flotilla, esango dugu arrisku eremuan sartu berri dela, Israelgo kan irratiaren esanetan armadako hegazkin eta itsasontziak prestakuntza lanetan dabiltza ere, ontzide ondoratzeko, Sumud flotilla, naiz irratiari jakinarazi dionez, Gazatik 180.000 nautikora daude, 300 kilometrora, 3 egunetan helduko direlakoan daude. 40 itsasontzi baino gehiago gaudemen, Mediterranearen erdian, danak branka, Gazara zuzenduta daukagula. Flotillako kideek susmoa dute, datozen orduetan atxilotuko dituztela, hain zuzen, gau honetarako espero zuten atxiloketa. Bai, gaur flotillara heldu dira zurrumurruak, edo tira hori baino gehiago Israeleko prentzan argitaratu dute omen gaur etorriko direla gu atxilotzera. Hala ere guk jarraitzen dugu mantxo-mantxo gure itsasontzi traketzen erritmuan aurrera egiten, daramagun laguntza humanitarioa Gazaraino eramateko helburuarekin, ez diogu beste inori emango palestinarrei baino. Eta hain zuzen, kan irratiaren esanetan, Armada Israeldarrak Sumud ontzidiko 500 aktivistak atxilotuko ditu, zehazki Asodeko portuan interrogatu eta ostera deportatu. Gainera, hainbat ontzi suntsituko dituzte ezin dituztelako itsasontzi guztiak lehorrera eraman. Gaur egun, Sumud flotillari jarraituz, nazioarteko itsas armadetako hainbat itsasontzi doaz, horien artean Espainiar estatuko bat, eta Eskifaiako kideak ez dira seguro sentitzen. Zoritzarrez, Euskal Herrian ongi baino beto dakigu Espainiako indar armatuek nola jokatzen duten, eta noski ez gara seguruago sentitzen beraiek lagundu nahi digutela jakinda, hala ere salatzen dugu Espainiar gobernua, Italiakoa, Turkiakoa eta beste batzuk egiten ari diren moduan, beraien aurpegia zuritzeko neurriak hartzen ari direla, alde batetik, furia buke famatu hori oraindik ez delako heldu eta entzun dugu bihar arratsaldean helduko direla, hau da garaiz berandu heltzeko, nahitara atzeratzen ari direla ere entzun dugu, ez gaitu bat ere harritzen, izan ere Espainiar gobernuak oraindik ere akordio politiko eta ekonomikoak ditu Israelekin. Eta aipatuta, xetasun guzti horiek bereziki azken orduak nolakoak izan diren, partekatu nahi dugu, ea zuen nola ikusten duzuen, Laura eta Amaia nola ikusten duzuen Sumud flotillaren jarduna, hor geroxago ere aipatuko dugu Donald Trumpen plan berria, baina esaterako plan honen osteko ondorietako bat izan da Giorgia Melonik esan duena, plana dagoelarikan ez dutela zertan Gazara joan behar orain, ez dakit zuen nola ikusten duzu, beharrezkoa da jarraitzea Gazaran joaten, Amaia? Niri egia esan, azteko aipatzeko iruditzen zait, fokua eta begiak Gazan jarri behar ditugula eta horretara jarri behar dugula ikuspegia, hala ere, benetan larria iruditzen zait, Sumud flotillarekin gertatzen ari dela, laguntza oro ez da nahikoa, baina laguntza antolatzen ari den momentuan, honekiko antolatzen ari den kriminalizazio eta antolatzen ari den errepresio gordina izan, eraso militarrekin izan, komunikazio eteteekin oso larria iruditzen zait, eta iruditzen zait honekiko ardura bat hartu behar dugula, eta azpimarragarria iruditzen zait baita ere, aipatzen zuena adierazpenetan, ezta? Nola zein puntutan iritsiko diren beraieri laguntzera, bai Espainiar gobernua, bai Turkiakoa. Egia esan ardura eskatzeko momentua iruditzen zait, ez bakarrik gai honekiko, orokorrean Israelekin dauden harremanekiko, orokorrean Gazako genozidioarekin hartzen den posturarekiko. Aurretik esan bezala, laguntza oro delako gutxi egoera dena izan da. Eta konpartitzen dut, hartzen diren neurri asko hein handi batean, aurpegi zuriketa baterako hartzen direla, bai kasu honetan, eta bai aurrerago hitz egingo dugun Trumpen plan honekin baita ere, eta Trumpen plan honekiko Europar gobernuek hartzen duten posturarekin ere. Laura? Erosoa da flotilla hori Israelgo gobernuarentzat argi dago,
Deserosoa da, hain zuzen ere, indar mediatiko handia daukalako. Eta hain zuzen ere hori da gehien tristetzen nauena. Eta gehien tristetzen nauena da askoz ere pisu espezifiko handiagoa aukitzeak 500 europear atzilotzeak, eta ez 60.000 palestinar hiltzea, hiltzea. Eta horrek pentsarazi egiten dugu ez. Hau da, beharrezkoa da 500 europear importanteagoak dira, pisu espezifiko handiagoa dute, eta milaka eta milaka palestinar horiek eguneroko ogia bihurtu dira, eta ja ez da nahikoa kontzientziak astintzeko, hori bat, eta gero bigarrena, txalotzea nola ez ekimen hiritarrak. Ikusita pasibitate gobernamentalak ez doazela inora, eta nik esango nuke humanitatea lotzatuta dagoela beraien gobernanteekin eta beraien gobernuekin. Eta behingoz, hemen zerbait egiten ari baldin bada, eta egingo dena ez da ona, Amaiak aipatu du eta berarekin bat nator, orain Trumpek aurkeztuko duen plana, ez da ona, inondekin era, ikusiko da aurrera doan ala ez, baina hori ere etorri baldin bada, etorri da nazioarteko presio hiritarragatik, eta ez gobernuen presioa. Goizeko 9 eta 16 dira, geroxago ere, jarraituko dugu Gazari dagozkion harimutur ezberdinak jorratzen, baina une honetan Iruñara, zehazki Nafarroko parlamentura jo beharra dugu, eta esango dugu, zalantza izpiri gabe, Nafarroko politikagintza ezoikoagoa izango dela ikasturte honetan, obra publikoen esleipenen ikerketa batzordeak guztiz baldintzatuko du jardun politikoa, eta honetaz, zein Nafarroko gaurkotasuna jorratzeko ere gurekin da Unai Uhalde, Nafarroko parlamentuko presidentea. Egunon? Egunon, zer moduz? Ongi, zurea ondo? Bueno, ondo bai, animatuta, ikasturtea honen aurrean. Bai, hala izan beharko da, eta berriki ere, segureski entzungo zenuela, hitz egiten ari ginen Sumut flotillari buruz, Nafarroko parlamentuak babesa adirazi zion, akordio ezberdinen bitartez, baitaren Nafarroko parlamentuak ere zehazki genozidioa bera ere kondenatu zuen, zehazki ekimen baten bitartez, erresoluzio baten bitartez propioki, eta ezakit jakin nahi dugu pixkat ere Nafarroko parlamentuan nola bizitzen ari zareten Gazako genozidioa, eta bereziki halako instituzio baten partetikan zer egin daiteken? Bai, Gazaren egoera oso hurbil jarraitzen ari dugula esango nuke ez, badugu batzorde propio bat krisi internazionalak jarraitzeko, ez, parlamentuaren jardueratik haratago, eta nik esango nuke Nafarroako parlamentua aspaldi aitortu edo adierazi zuen Gazan gertatzen ari izena genozidio hutsa bat zela, eta horretaz ere erakunde bezala harro egon behar gara, ez oso goiz esan genuen, oso hurbil jarraitzen ari gara, giza eskubideen urraketen aurrean sentsibilizazioa handia duen parlamentua da, ez bakarrik Gazako kasuan, baitare Ukrainian, Saharan, Afganistanen edo Sudanen, baina Gazako egoera bereziki eta jarraipena egiten ari da, eta nola baita ere horrela esaten den bezala egoera internazionala ikusterakoan ez gaude oso gustora ikusten ari garen erantzunarekin, ez, erakundeen aldetik Europa eta erakunde internazionalak ere. Hala ere, Nafarroari dagokionez, impotentziaz jarraitzen ari gana. Bai, hala ere, Nafarroari dagokionez, esleipenen ikerketa batzordeak, esango dugu, ohiko jardun politikoa baldintzatuko duela, ez dakit, zer espero duzu zentzu honetan, eta uste duzu akaso ohiko jardunan ere, denborak eta egin beharrak edo eta etxeko lanak ere areagotuko direla?
Bai, hori da beldurra, ez? Oraintxe bertan daukagun beldurra, lehendakaritzatik, parlamentuko lehendakaritzatik, ikerketa batzordetik haratago jarduera parlamentarioa bermatzea, ez? Bermatu behar dugu. Arduratzen nau, ikerketa batzordea nolabait agenda guztia estaltzea, eta azkenean Nafarroko herritarrentzako benetan garrantzitsua diren arazoak estaltzea. Eta, hortaz, kurtso garrantzitsua zen lege mailan, despopulazioan adibidez aurre ikusita dago legeak etortzean, industrian, osasunan, aurrekontu eta fiskalitatearen eztabaidak, eta nolabait ere, orain ikerketa batzordearen ordenazio eztabaidak daudenean, guk geroa bai bezala eta azkenean aurrera atera zen 2 egun jarri ditugu ikerketa batzorderako eta beste asteko tarteak nolabait ere beste jarduerak eramateko izango dira, ez? Azkenean ikusten dugu mediatikoki, plenoetan, bozeramaileen juntan, ikerketa batzordea ere eramango duela bere espazioa, gero daukagu 2 egunak, eta behintzat egun bat eta beste ere aretoetan eta beste jarduera aurrera eramatea, ez parlamentuan. Horre baita ere, abia puntuko ikerketak belateko tunelak izango dira batzorde horretan. Nafarroko ustelkeriaren aurkako bulegoak irregulartasun administratiboak egon direla baieztatu du. Herritarraren aurrean hau nola argitu behar da? Orain informazio jasotzeko ordua da, ez? Guk abuztuan ikerketa batzordea epe batzuk jarri zituen, informazio kantitate nahikoa jaso du, Nafarroako gobernuaren aldetik, eta baita ere beste erakunde batzuen eskutik, besteak beste Nafarroako ustelkeriaren kontrako bulegoaren txostenak, eta baita ere auditorien txostenak, Komtos Ganberak ere denbora gehiago eskatu digu, bere txostenak helarazteko, eta etorriko dira urriaren 15 baino lehenago, epe horretan agerraldiak hasiko baitira. Orduan, orain ustelkeriaren kontrako bulegoa jarri dituen txostenak, nolabait kotejatu egin behar dira beste txostenekin, eta informazio guzti horrekin pixka bat, interrogatorioak eta azaldu, ez? Azkenean nik uste dut garrantzitsuena da herritarrak lasai geratu daitezen, ez? Eta ikusi dezaten, akatsak badaude ere, administrazio guztiak ditu, baina Nafarroan egon diren esleipenetan ez dago ez dela egon inolako ustelkeririk, eta kontratuetan ez dela egon inolako favoritismorik, ez? Hori izango zen ikerketa batzordearen helburua, eta hori argi utzi herritarren aurrean, ez? Horre propioki, Koldo Gartziak mugikorrain bat zituen, eta gara egunkarian ere argitaratu zen, mugikorra hauek ere, Guardia Zibilaren informazio zerbitzuetakoa zirela. Ez dakit, uste duzu akaso Koldo Gartzia espia ilegal, kontrolgabeko espia hauetako bat izan daitekela? Nafarroan badakigu pixka bat Koldo Gartzia ere ze ambienteetan mugitzen zen, beraz, susmoa hor dago, ez? Eta azkenean, dena eztanda egin zuen ukoren txosten hoiekin, ekainean, guzti horren arira ikusi zen, ez bakarrik Koldo Gartzia, baita ere Alderdi Sozialistako kide ziren pertsona batzuk, horratera ziren, eta orain gure helburua esan bezala da, hori gauz bat dela, ikusiko dugu nola doan ikerketa judiziala, eta zertan bukatzen den, zen susmoak hor badaude, baina argi utzi behar dena da hori gauza bat dela, eta Nafarroako gobernuak azken urteetan egin den jarduera garbia argi geratzea da gure helburua, ez. Astelenean ikusi zen UPN eta PP gogor dabiltzala auziarekin, horretarako senatua erabili dute eszenatoki gisa, eta han Maria Txibite lehendakaria zirku erromatarraz mintzo zen.
Tanto el Partido Popular como UPN con Vox han convertido esto en una especie de circo romano, ¿no? En donde lo que menos interesa es conocer la verdad, sino pues que cada uno coloque su especial relato. Incluso UPN ha ido más allá, ¿no? Utilizando esto de la prueba diabólica, ¿no? Esto es lo que se hacía en los tribunales de la Inquisición, que las brujas demuestren que no son brujas, no. Bat egingo zenuke adierazpen hauekin? Bueno, nik uste dut argi dagoela eskuinak kasu honetan bere estrategia duela, ez? Eta estrategia oso hiperbolikoa eta Nafarroako gobernua bertan bera botatzeko estrategia eta hortan PP eta Vox batez ere, baina UPN ere bere moduan, jarraitzen nahi dela estrategia bat. Guk geroa bai bezala belateko espedienteagatik astea proposatu genuenean, zergatia biziren. Bata bizia dagoen obra delako, eta bestea interesantea delako hortik astea, zeren bestela epaiketa paraleloak egiten ari dira eskuinaren aldetik. Senatuan, eta baita ere komunikabideetan, eta bar. Orduan, hortik astea eta Akziona Serbinabaren esleipenak aurretik atzera joatea, uste dugu estrategia horren kontra doala. Ez dute talde guztiak ikuspuntu berdina izan, baina azkenean belatetik astean ikuste dut hori hautsi egiten duela, zen bestela Senatuan eta epaiketa paraleloak egiten jarraitu behar dute. Jakin nahi dugu baita ere, ea Koldo auziak baldintzatu ote dituen gobernuaren parte diren alderdien arteko harremanak, edota gobernua sustengatzen duten alderdiekin dauden harremanak. Koldo auziaz geroztik, ezakit, badago mesfidantzarik edo giro aldaketarik egon da? Bueno, nik uste dut azkenean ekaina oso test estres bat izan zen, ez? Gobernuaren barruan zen, azkenean 12an atera zen ukoren txostena, Zerdan, Koldo eta bar hor ateratzen dira, badakigu Nafarroako alderdi sozialistarekin harreman estua izan duten pertsonak badirela, eta hori konfidantzak hausten edo tentsatzen ditu, ez? Nolabait ere argitu behar da, alderdi sozialistaren aldetik bere sozioei, zein den eta ez dagoela inolako eraginik alderdi sozialistan Nafarroan. Badakigu ere Nafarroan duela 30 urte zer gertatu zen alderdi sozialista mailan, beraz, konfidantza horiek nolabait ere tentsatu egin ziren ekainan, gainera ekaina bukatu zen Santosanen atxiloketarekin, eta horrek suposatu zuen bilerak, azalpenak, eta nolabait ere argitu beharrak, ez? Uda pixka bat destentsatu egin du gauzak, argitu egin dira Nafarroako gobernuko espedienteak, orain esan genezake belatekoa dela, behar bada publikoki zalantza gehienak suposatzen duena, eta horregatik garrantzitsua da argitzea parlamentuan, eta nik uste dut nolabait ere arintzen ari dela lehen eguneko tentsio horiek, ez. Bestelako kontuetan ere, ostiralean, izan zinen, Vianako printzesarekin, zer esan zizun? Oso protokolarioa izan zen bisita, azkenean parlamentu mailan erabaki izan genuen, erakunde bezala hor presente egotea Iruñako harrera horretan, eta, Txibite eta Elmasaiz batez ere, jauregian, gobernuko jauregian, nolabait ere Vianako printzearen dokumentu historiko bat azaldu zioten, eta bere interesa izan zuen. Hor pixkate deigarria da, hor gobernuko kontseiluko kide guztiak ez ziren bertan egon, eta ez dakit dokumentu hori zein izango zen, baina bereziki Leonor Vianako printzesa izatearen zergaitiare bada Alfontso XIII erregearen kontu, ez dakit zentzu horretan zirikatu zenien edo... Zirikatu nuen pixka bat Carlos Kaz agertzen zenez, behar bada euskeraz izango zela esanez, baina, nik
uste dut hori, historikoki oso kontrobertitua dela asunto hau ez, Nafarroan, eta guk geroa bai bezala horrela ere gure instituzio ordezkaritza izan genuen, zen azkenean parlamentuko lehendakaria, parlamentu guztiaren lehendakaria da, baina bozeramalea etzen egon, eta kontseilariak ere irutik bat egon zen. Horde, abertzale bezala kostatzen zaizu alakoetan parte hartzea? Pertsonalki bai, ez? Eta horretan egin behar duzu, pixka bat zure erakundea ordezkatzeko parte hori, eta gero, bakoitzak bere bihotza daukan, oski. Aipatu nahi dugu, baita ere bereziki, Euskal Autonomia Erkidegoan gaur egun bolo-bolo dabilela estatus berriaren inguruko eztabaida. Uste duzu eztabaida honek ere Nafarroari dagokiola? Bueno, Nafarroan gure jarduera eramaten ari gara, ez gure ritmoa, orain aurrera doa eta aurre ikusita dago maiatza eta kaina arte adituen agerraldiak izatea Lorafnaren ponentzian, Lorafnaren erreformaren inguruan, eta hortik aurrera eta giza erakunde ezberdinen eta ordezkari instituzionalen agerraldia bukatu ondoren, talde parlamentariaren lanaren txanda izango da, ondorioak plazaratzeko, ez? Eta hor, nik uste dut ondorioak Nafar gobernuari helarazi behar zaie oinarri batzuk Lorafnaren erreforma aurrera ateratzeko, espero dut legealdi honetan posible izatea oinarri horiek adostea, eta gero egongo da, parlamentuko konposizioa ikusita, zertan egon daitezke akordioak, ez? Gure autogobernua hobetzeko Nafar mailan. Nire ustez, talde batzuen eta besteen jarrerak ikusita, Nafarroako ahalmenak eguneratzean akordioa izan daitekela, baita ere eskubide sozialak nolabait ere Lorafnan sartzean, eta gero gustatuko litzaidake gure autogobernuan aurrera pausuak emateko ere akordioak lortzea, baina hori ja konposizioaren baitan dago, ez? Gaur egungo parlamentuko konposizioaren baitan. Autogobernua hobe indartzen eta babesten neurriak sartzea Lorafnan hori izango litzateke garrantzitsua. Hain zuzen, autogobernuaz galdetzen izun, Gernikako estatutu eztabaidatu zen garaian, Euskal Herrialdeen lurraldetasuna eztabaidatu zelako. Ez dakit, oraingoan ere hala izan beharko luke, bai Lorafnaren gaurkotzeari dagokionez, bai EAeko estatusari dagokionez? Bueno, nik uste dut, 50 piko urte ondoren baditugula esparru instituzional desberdinak, eta beraz parlamentu desberdinak, eta nolabait ere eztabaida egoteko esparru desberdinak, ez? Eta hortik aurrera konposizioen arabera ikusi beharko litzateke nola doan eztabaida. Nik uste dut, orain Lorafnan defizit handiak egon zirela 1982an, eztabaida egon zenean, abertzale mundua Nafarroan hortik kanpo egon zen, eztabaida horretatik kanpo, beraz, orain nolabait ere akordio transversale bat lortzea Nafar mailan gure estatusen inguruan eta gure autogobernuaren inguruan ez litzateke txikia izango. Helburu horrekin, ez litzateke txikia izango. Instituzionalak, esparru instituzionalak bereiziak dauden, baina elkartu egiten ditu Konstituzio Espainiarraren 4. xedapen gaigarriak. Bai, eta badaude ere esparru desberdinak izanik ere, elkarlan egiteko bideak, eta elkarlan hori suposatzen dituzten tresnak estatutu batean eta Lorafnan ere indartu daitezke. Nik uste dut hori ere 40 urte hauetan egin dela. Azken batez ere 2015tik aurrera, Nafarroako gobernua eta Eusko Jaurlaritzaren elkarlana indartu da protokoloen bidez, baita ere iparralderekin hainbat organoen bidez, Euroerregioa eta hori ere bide bat da, gradualki herrialde desberdinak nolabait ere amankomuneko politikak eramateko.
Azkenik ere esango dugu, 6 urte bete dituzula Nafarroko Parlamentuko presidente gisa, nolako balantzea egiten duzu urte hauetaz? Bueno, izan dira urte, nik esango nuke lehen legealdia izan zela oso ezoikoa pandemiarekin, izan zen lehen hilabeteak eta pandemiara jo izan behar genuen, eta parlamentuko jarduera oso baldintzatuta geratu zen, 2 urtetan, eta hortik aurrera, nik uste alderdi eta indar aurrerakoien legeak eta neurriak aurrera atera direla, eta Nafarroarentzat urte onak izan direla, nolabait ere bere eskubideen aurrera pausuak ematen, legeen bidez, puntu aurrerakoi baten aldetik. Unai Ugalde, Nafarroko Parlamentuko presidente jauna, eskerrik asko, goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Goizeko 10:25 gutxi dira, eta ekarriko dugu gure analisi maira, Unai Ugalderekin izan berri dugun elkarrizketa, naiz irratian gustatzen zaigu asko aipatzea, laugarren xeidapen gehigarri hori ez dago gaur egungo eztabaida politikoan, baina lurraldetasunari eta estatusari dagokion elementua bada, estatusaren karpeta zabaltzen baldin bada, elementu hau ere hor badagoelako. Ez dakit, Laura, zuk nola ikusten duzu hau? Saiatu gera hor pixka bat xaixatzen, baina formal, Unai Ugaldek erantzun digu esparru instituzional ezberdinak badaudela ere. Bai, eta historia begiratzen badugu ikusten dugu zenolako aukera galdu zen, hain zuzen ere Lizarrako estatutuarekin, ez? Nik beti pentsatu izan dut Francisco Francoren sublevazioa gertatu izan balitz hilabete batzuk beranduago, edo hilabete batzuk lehenago, eta ez uztailaren 18 batean, 4 probintziak, hegoaldekoak, batera egongo ziren gerratean sublebatuen aurka. Eta orduan, gaur egun autonomi kargo bakarra izango litzateke. Baina uztailaren 18 batean, 17 batean, pasatu zen estretxotik eta sartu zen Franco bere militarrekin. Eta momentu hartan, harrapatu zituen alde batetik Baskongadak eta beste alde batetik Nafarroa, oso eztabaida bizian, estatutu berri horretan, ea erligiositatea, ia konfesionala izan behar zuen ala ez. Eta nahiko eztabaida mingotza zen, eta horren ondorioz, gelditu ziren gerran alderdi ezberdinetan. Eta jakina, 3 urtez, elkarren ez arerio, elkarren etxai izan ondoren, hor gelditu ziren zauriak onaino ekarri gaituzte. Nik espero dut oraingo egoera hau edo aukera hau ez desaprobetxatzea. Ez dut inteligentzia gehiagoz jokatu beharko genukela, eta behingoz, batez ere Nafarrok sentitzen dugu, edo Nafar batzuok sentitzen dugu oso barnetik, behingoz elkarrekin egin hegoaldeko guztiek. Nik uste dut, EAen eztabaida hau irekitzeak aurrera pausu itzelak suposatzen dituela. Egungo egora dena da, eta Euskal Herria 2 estatutan banatuta eta 3 eremu administratibotan banatuta dago, baina EAeko eztabaida honek buru jabetza kuotak handitzearen ikuspegitik sekulako aurrera pausuak suposatzen ditu. Eta noski honek poso bat utziko du Nafarroan, beraz, bada ordua ikuspegi horretatik ulertu, eta honekiko ere hausnarketa bat eman, eta bide horretan ere ulertzeko EAen ematen diren eztabaida hauek zein nolako eragina izango duten Nafarroan, eta zein nolako aurrera pausoak suposa ditzakeen Hego Euskal Herrian. Aipatu dugu baita ere koldo auzia eta honi dagokion ikerketa batzordea ere, esan du, Ugaldek beldurra badutela, hor bermatu behar delako ohiko agenda, despopulazio industria eta bestelako legeak aipatu ditu, Lorafnaren gaurkotzea bera ere, eta hor galdetu diogu, zentzu horretan herritarrak zein den jaso behar duen mezua, belateko adibidea nabarmenduz, hor esan du, berak argi utzi behar dela hor ez dela egon ustelkeriarik edo, ez dakit
bat egiten duzue honetan, hau da, alako mezua heldu behar zaio herritarrari, baina jakinikan zer nolako xetasunak dakizkigun, ez dakit konplexua izan daiteke hau, Amaia. Herritarrek behar dutena momentu honetan da informazioa, herritarrek behar dituztena dira zehaztasunak, eta da benetan gertakarien jakinaren gainean egotea. Uste dut, momentu honetan nebulosa moduko bat sortzen ari dela, eta sortzen ari dela inkluso relatoen lehia bat horren ari ere, eta instrumentalizatzen ari dela hein handi batean, eta uste dut honi erantzuteko modu eraginkorrena dela, benetan zehetasun hauek adieraztea, eta ikustea zer ari den gertatzen. Laura? Bai, momentu oro mantentzea sinesgarritasuna ez da erreza, baina horretarako elementu garrantzitsuena da gardentasuna izatea une oro. Hau da, politikariek askotan uste dute ahultasuna edo gaizki egindakoa edo onartzea akatzak edo mea kulpa bat egitea ahuldade seinalea dela eta alderantziz da. Barkatu. Askoz ere sinesgarritasun handiagoa dauka politikari batek esaten duenean bai, hemen ez genuen ondo jokatu, edo den pizka txapuzero izan gara, edo ez dira gauzak behar bezala egin, eta horrek indarra hartzen du. Eta ez gaude bat ere ohituta ikusten politikarien aldetik horrelako autokritikarik edo horrelako mea kulparik. Azkenian fidatu behar zara, baina askotan batekin fidatu eta biharamunean ikusi dugu hori ere gezurretan ibili dela, eta orduan nola errekuperatu konfiantza hori, ez? Konfiantza errekuperatzen da gardentasunarekin, informazioarekin, eta egindakoa onartzearekin. Bizako 10-20 gutxi dira, aurrera egin beharra dugu, lehen hitz egin dugu Global Summit flotillari buruz, topaketa izan dute Israelgo indar militarrekin, eta une batez, etenak gelditu dira ontzi hauetako komunikazioak, baina une honetan berriz, esango dugu normaltasuna dela nagusi, eta ari honi jarraiki bestelako elkartasun ekimen baten berri ere jaso beharra dugu. Cycling for Gaza ekimena hain zuzen. Ekimen honen bitartez, zehazki, 2009 urtetik munduko txoko ezberdinetan, txirrinda bidezko ibilaldiak egin dira, esaterako Londresetik Parisera, edota Hamburgotik Berlinera, urte honetan 2025 urtea Euskal Herriaren txanda izan da, 100 txirrindularik 350 kilometroko ibilbidea gauzatuko dute larunbata bitarte, larunbateko azken etapa gainera zabalik egongo da parte hartu nahi duen edonorentzat, Donostiatik irten da eta ondoren Errenteriara heldu eta berriro Donostiaraino itzuliaz, eta hasi berritan daude. Hain zuzen, gaurko honetan, Donostiako Alderdi Ederretik irten dira, goizeko 9 zirela, eta arratsaldeko 6 aldera, Iruñara helduko dira gaur, eta han bertan, jala Palestinak, harrera egingo die. Egoibelategi lankidea hantxe egonda, martxa honen abia puntuan, eta zehazki, bertan, ekimen honen parte hartzailetako bat elkarrizkatatu du. Bera, Salwa Abu Barde da, Londresen bizi da, eta Palestina okupatuan senideak dituen palestinarra.
Palestinar jatorriko Salwa Abu Warderekin gaude gaur, bera jatorria, gaur egun Israelek okupatuta dituen Palestinako lurretan ditu eta Londresen bizi da. I was telling our public, Salwa, that you are coming from London, but you're originally from the occupied Palestine. Yes. First of all, thank you very much for being in Naiz Irratia. Good morning, Egunon, marhaba. Egunon, thank you. And it is a pleasure and an honor to be in San Sebastian, in the Basque Country. It feels like home. And it's, walking around and seeing the solidarity displayed everywhere is so touching. So thank you. I'm glad to hear that. Yeah. First of all, Salwa, can you please explain us what is Cycling for Gaza and which are your objectives? Of course. Cycling for Gaza is an initiative that was started in 2009 after the first military assault on Gaza, after the siege on Gaza was imposed in 2007. And it was a group of Palestinians wanting to bring attention to Gaza, to Palestine, to what was happening, to the siege and to, at the time, the military assault. And then, of course, since 2009, there have been regular military assaults, increasing in violence, increasing in death toll, etc. Until now, we have come to the genocide that we are in. This is not unusual. This is the natural result, what is happening today, of the decades of occupation, of oppression, of violence, of displacement, of dispossession of Palestinians. This is the ultimate goal of the Zionist project, what they are doing today in Gaza. That's it. And so we are here now after the beginning of this genocide in Gaza that is open for the world to see, to bring attention to the plight of the Palestinians and to bring attention and awareness to the fact that the world supports the liberation of Palestine. And one of the integral parts of Cycling for Gaza as well is to raise funds for organizations that we partner with who are doing valuable and critical work on the ground in Gaza. So this year we are in partnership with Agial Foundation for Education. They are a charity based in the UK who are doing critical work on the ground in Gaza, providing emergency relief for families and communities around all parts of Gaza. So that's why we're here today. The mission is to keep cycling for Gaza until we are cycling in Gaza one day, hopefully. So you're cycling for Gaza since 2009. Yes. Why have you chosen this time the Basque Country? The Basque Country is, I think, probably one of the most openly and visibly supportive places in the world for the Palestinian people. We have a shared struggle for liberation, for self-determination, and I think there is a natural empathy and affinity between the Basque people and the Palestinian people, and both our histories and our exactly, absolutely. It is beautiful. It is absolutely gorgeous. We're slightly terrified of the hills, but that's fine. And I think for us, we Palestinians need to be nourished with that solidarity, with that support, and with that love, because sometimes wherever we may live in the world, we might not have that open solidarity. So it's very important for us to be here. Okay. Don't worry because of the hills. I can see you're fit enough, so you will get it. If I'm not wrong, you will continue cycling through the Basque Country the next days too. Yes. So today we are heading to Iruña, Pamplona, and then we will stay there tonight. Tomorrow we will go to Vitoria, and then on Friday we will leave Vitoria and come back to San Sebastian. And then on Saturday, the 4th of October, we will be cycling around San Sebastian and hopefully ending the ride at around 12:30 at the Sagües, which is where we will have a welcome rally, an event where we will showcase some Palestinian musicians. There will be some speeches and hopefully some cultural event as well on the 4th of October. Just last one question, Salwa. As a movement, how do you see the last supposed or allegedly plan for peace that was presented by Donald Trump and allegedly too approved by Netanyahu, not the way to independence, and which is the message that you want to share to the Palestinian people, especially those who are in Gaza?
Okay, so I think, the word peace is misused in these contexts. There's no peace without justice. The plan that has been proposed does not have any justice in it. It has not. The Palestinians aren't at the table. It's a peace plan between seemingly the United States and Israel, which is inherently unjust. It does not bring the Palestinian voice to the table. Palestinians need to be the deciders of their own fate, not the empire, not the Zionist project. So for me, this peace agreement is not worth the paper it's written on. We will see what happens in the next few days, few weeks. Many peace plans have not been successful in the past precisely because they have not addressed the core issues of justice, ending apartheid, ending occupation, and giving Palestinians equal rights to every other citizen in the land. Until that happens, until justice is achieved, there will be no peace. So thank you very much, Salva Abu Barder. It has been an honor to me too to have the opportunity to talk to you. Yeah. And I wish you really a good journey. Thank you. I wish you to have fun if you can in the Basque Country. And we will talk about Thank you. Thank you so much. Shukran. Shukran. Afwan. Hortzen genituen, Salva Abu Bardeh, Londresen bizi eta Palestina okupatuen senideak dituen palestinarraren hitzak apur bat laburtuko ditugu esandakoak, bera Cycling for Gaza ekimeneko parte hartzailea da eta esan du besteak beste atentzioa deitu nahi dutela edota funtsak bildu nahi dituela, badutela ere noizbait Gazan txirrindaz ibiltzeko helburua. Euskal Herriaren hautaketari dagokionez esan dute, empatia naturala badela Euskal Herria eta Palestinako gatazkaren artean, esan du ere Euskal Herria ederra badela eta bestelako elementuei dagokionez, esan du baita ere Salva Abu Bardejek palestinarrak elkartasun hori behar dutela, gogorakarri du ere larun batean ekimena izango dutela eta propioki Donald Trumpen planari dagokionez esan du bakea hitza gutxi erabilia dela halako testuinguruetan. Bakerik ez dela izango justiziarikan gabe, palestinarrak mailazpian gelditu direla edota palestinarrak direla beraien patua erabaki behar dutenak. Bueno, ez dakite jakin nahi dugu, ea ekimena nola ikusten duzen Amaia, zurekin hasiko gara. Uste dut oso garrantzitsua dela dinamika sozial hauek eta ekimen hauek egitea, eta uste dut funtzio ezberdinak betetzen dituztela. Alde batetik aurretik Laurak ere bota du, ez? Betetzen duela funtzio bat, dela gobernuari presioa egitekoa, eta beste alde batetik betetzen duen funtzioa da Palestinako genozidoa agendaren erdigunean mantentzea une oro. Eta Palestinaren inguruan hitz egiten egotea une oro. Eta honek eragiten du baita ere, eta uste dut ikusten joan garela denborarekin, ez? Horrelako mobilizazio sozialek eragiten dute jendearen zentzu komunean sartzea Palestinan gertatzen ari dena. Eta gero eta datuago dago, eta gero eta jende gehiagoren zentzu komunean dago Palestinan gertatzen ari dena genozidioa dela eta onartezina dela. Eta honek aldi berean eragiten du aurretik botatzen nuen hori ere, ez? Eta da, gobernueri presio hori sartzea eta hainbat posizio mugiarazi behar izatea. Beraz, uste dut, txalotzekoak direla mobilizazio sozial hauek eta sekulako funtzioa betetzen dutela testuinguru honetan. Laura? Vietnamgo gerra herri ipar-amerikarrak geldiarazi zuen. Segituko zuten, bai militarrek, bai Estatu Batuetako gobernuak, segituko zuten erasotzen Vietnam, eta vietnamdarrak segituko zuten defendatzen beraien burua eta beraien lurraldea. Baina momentu batean, herritarrak esan zuten onaino, amaitu da, eta amaitu zen gerra hori. Eta gauza bere esan diteke, hemen Euskal Herrian izan dugun borroka armatuaz. Tabletan zegoen, ez zegoen irabazterik militarki, ez batzuek ez besteek ere.
Eta momentu batean herritarrek esan zuten, onaino, amaitu da, eta amaitu zen. Eta nik uste dut orain mundu osoan egiten ari den presio hiritarra, ahots bakarrarekin, eta inkluso oso kontra egon ziren gobernuak ere, edo bat ere maite ez duten gobernuak ere behartu dute, ikusi dute beraien burua behartuta fitza mugitzeko, noizbait amaituko baldin bada, esango da herritarrei esker. Beraz, iniziatiba hau eta egin ditzakegun beste guztiak ere, zeharo beharrezkoak dira. Azkenik ere esango dugu eta gogora ekarriko dugu Egoibelategik elkarrizketan galdetu duen Trumpen plan hori. Nazioarteko komunitatea Donald Trumpek Gazarako proposatu duen plana aztertzen ari den bitartean, magnate estatu batuarrak erantzuna emateko 3-4 eguneko epeare jarri dio Hamasi. Donald Trumpek dio, Hamasek erantzuna eman behar duela ezinbestean, planari uko egiten badio amaiera triste izango dela ere iragarri du. Hamas is either going to be doing it or not, and if it's not, it's going to be a very sad end. Eta Benjamin Netanyahuk pilota Hamasen teilatuan dagoela berretsi du nazioarteko isolamendu eta presiotik ihes egin dutuelakoan. במקום שהחמאס יבודד אותנו, הפכנו את היוצרות. Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak plana babestu du, bere esanetan erabakigarria izango da alde guztiak akordioarekin bat egitea, balekoa eman dute ere Europatik Pedro Sánchez, Friedrich Merz, Keir Starmer, Emmanuel Macron ala Giorgia Melonik. Eta azkenik ere, amaitzeko analisi maila, galdetu nahi dizuegu, hor Benjamin Netanyahuk esan dituen horietaz, bereziki, aipatu dugun testuinguru, protesta testuinguru eta ekimen testuinguru honek, ezinbestean berari ere eragin diolako eta esaten du orain berriz, akordionen bitartez nazioarteko isolamendu eta presioa orain Hamasen teilatuan dagoela. Ez dakit, bat egingo zenukete honekin, Amaia? Uste dut, berriz ere ari direla saiatzen fokua Gazaren gain jartzen eta beraien eskuak garbitzen. Gainera botatzen zuen atzo esango neuke, gatazka hau onera edo txarrera bukatuko dela eta bere helburuak beteko dituela, eta argi dago alde batetik plan honek berme falta nabarmenak dituela, argi dago nondik sortzen den plan hau, eta plan hau da gatazka bat instrumentalizatzea, eta plan hau da irudi garbiketa bat, eta ez ditu inolako bermerik eskaintzen, eta hor 20 puntuak banan aztertuz gero ikusi daiteke honek handi batean Netanyahuren helburuei erantzuten diela. Beraz, oso larria iruditzen zait oso triunfalista izan daitekela handi batean, eta uste dut honekiko ardura bat hartu behar dugula, argi, honek ondorio batzuk izango ditu, eta egiten saiatzen ari direna da, zubota bezala, pilota Gazaren teilatu gainean jarri, beraien eskua garbitu eta beraien helburuak bururaino eramateko. Laura, zurekin amaituko dugu. Bai, nik uste dut momentu batean Israel konturatu dela soka gehiagiten tenkatu eskero, arrisku erreala, igual ez da konturatu, baina batzuek ikusten dugu arrisku erreala gondala Israel gobernua bera, estatu bera desagertzearena. Batzutan ematen du bai Israelgo mandatariak eta Trump bera, bi boxeolari nokeatua elkarri eusten ez jausteko. Bata zinbestea galtzen ari dira mundu osoan, garai batean izan zuten botere primigenio edo botere imperial hori, eta momentu honetan indar korrelazioa munduan aldatzen ari dela, batak eusten dio besteari, baina Israelek soka gehiago tenkatu eskero, benetan arazoa egon zitekeen Israelen beraren izaera eta jarraipena airean egoteko. Eta nire ustez hori da maniobra bat ez zuzen ere beraien superbibentziarako, beraiek bizirik mantentzeko.
Hauek aipatuta, esango dugu, une honetan, Global Sumut flotillaren zuzeneko seinale ikusita normaltasuna dela nagusi, naiz eta arrisku eremuan egon, ikus dezakegu une honetan, Estrella, Uga, Morgana, Wahoo, Paola Bat edota Fair Lady ontziak lasaitasunez aurrera doazela. Segunduak besterik ez goizeko 10 izateko, Amaia Arbeo eta Laura Mintegi, mila esker gurean izateatik goiz honetan. Zuri. Agur bai. Goizeko 10 dira, bi begiak Gazara bidean den Sumut flotillan izango ditu gaur, arrisku eremuan sartu da, Israelgo kan irratiaren esanetan, armadako hegazkin eta itsasontziak prestakuntza lanetan dabiltza, ontzidia ondoratzeko. Salva Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, Sumut flotillak naiz irratiari jakinarazi dionik Gazatik 120.000 nautikora daude. 40 itsasontzi baino gehiago gaudemen, Mediterranearen erdian, danak branka, Gazara zuzenduta daukagula. Kan irratiaren esanetan armada israeldarrak Sumut ontzidiko 500 aktivistak atxilotuko dituzte, Asodeko portuan interrogatu eta deportatuko dituzte. Gainera, hainbat ontzi suntsituko dituzte, ezin dituztelako itsasontzi guztiak lehorrera eraman. Gaur egun, Sumut flotillari jarraituz, nazioarteko itsas armadetako hainbat itsasontzi doaz, horien artean Espainiar estatuko bat. Adirazi dutenez, identifikatu gabeko zenbait itsasontzi misioko zenbait ontzitara hurbildu dira gaur goizaldean, baina dagoeneko urrundu dira Gazako zerrendara hurbiltzen jarraitzen duen bitartean. Egoera honetan, nazioarteko komunitatea Donald Trumpek Gazarako proposatu duen plana aztertzen ari den bitartean, magnate estatu batuarrak erantzuna emateko 3-4 eguneko epea jarri dio Hamasi. Donald Trumpek dio Hamasek erantzuna eman beharko duela, ezinbestean planari uko egiten badio, amaiera tristea izango dela iragarri du. Planak iragarriarren Israelek 45 lagun hil ditu Gazan azken 24 orduetan. Eta gurean 2 pertsona labana zauritu dira, astearte honetan Gasteizko Gurutze Zuriaren kalean izandako borroka batean, segurtasun sailak jakinarazi duenez, liskarra arratsaldeko 7:30 aldera izan da Koroatze auzoko kale horretan. 2 gazteak Txagorretxuko ospitalera eraman dituzte, arma zuri batek eragindako zauri arinekin. Ertzaintzak ikerketa abiatu du gertatutakoa argitzeko eta oraingoz ez dute inor atxilotu. Eta nazioartera begira berriro ere, Filipinetako agintariek gutxienez 60 hildako zenbatu dituztelako bertan izan den 6,9 graduko lurrikararen ondorioz, dozenaka zauritu eta kalte materialak ere utzi ditu lurrikarak. Eskualdeak kalamitate egoera ezarri du. 6,9 graduko lurrikara gaueko 10 gutxiago aldera izan da astearte honetan, Bogo hiritik 10 kilometroko sakoneran Filipinetako sismologia agentziak jakitera eman duen. Ozeano bareko susko eraztunaren gainean dago artxipielagoa, jarduera sismiko eta volkaniko handiko eremua da eta urtero 7.000 lurrikara inguru izaten dira, gehienak erdi mailakoak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta esan dezakegu ezagoela aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Eguraldi eguzkitsu eta egonkorra nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizpartean behelainoa agertuko da barnealdeko bailaretan eta bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean, hala ere goizean zehar eguzkiak azkar baten xurgatuko du behelaino hau eta giro dotorea geratuko zaigu. Goizpartean Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldetik gertu eta hodei baxu batzuk ikusiko dira, baina hauek ere desagertzera egingo dute. Arratsaldean zerua ia erabat urdin mantenduko da, giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta ondoren azken orduetan goi mailako hodei finak ugaritu. Haizeak goizean aldakorantzean eta ahul joko du, eguerditik aurrera iparraldera egingo du, eta arratsalde erditik aurrera bereziki Nafarroa erdi eta egoan ziertzuak bolada zakarrak utziko ditu, temperatura minimoak bera egingo dute eta goiza freskoa izango da leku batzuetan, minimoak 6 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak koskatxoa bada ere gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 21 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 20 eta 25 gradu bitartean,
Temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Guzti hauekin galtzen gara, eskerrik asko Zaloa. Ero arte. Eta joan aurretik beti bezala agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Egunon, zer moduz? Egunon. Egunon, Pegi. Ondo gara, kafearen nazioarteko eguna da gaur, eta ospakizun giroan, esan dugu. Bai, noski, ez dakit horri buruzko zerbait berezia aipatuko duzu, edo egia esan ez nekien, gaur kafearen eguna zenikan. Goiurik azterketat prestatu digu, ze paradoxa, kafezalea ez dena etxe honetan, kafezale hori galdezka, eta... Horregatik, nik ez dudalako kaferik hartzen, ezin ditut galdera horiek erantzun, baina zuek bai kafezaleak zarete eta jakin beharko zenukete. Ondo erantzuten, nik prestatu duan azterketa. Nik ere gauzatxo batzuk kontatuko ditute, pixkat esnobagoak edo, Pegi. Oraingo kafe hartzeko tendentzia berriak, eta nahiko kafe espresoaren edo italiarraren jarraitzaile gara, baina badaude beste 1000 modu kafea egiteko, eta hotz hartzeko, eta gau osoa kafea uretan infusionatzen uztekoa, eta galituko diogu entzulei ere, adibidez badakiten kafea nondi datorren. Ze uste dut askok uste dugula oraindik edo uste dutela kafea Amerika Latinati datorrela. Eta hori ere ez da horrela, eta badira kontu asko gaur uste dut baliatuko dugula eguna baimat gauza argitzeko. Horrez gain gartxotun zain letonarekin doinuetatik aratago podcastean murgilduko gara, eta tarte horretan Nil taldeko Sara eta Peiorekin soinu frogetan ibiliko gara, Nil taldeak bere disko berria aurkeztuko digulako hemen gure entrevista akustikoetan, eta eurekin izango gara 11 eta 20 aurrerako minutu luze horietan. Honegin, kafe hartzen duzuenean. Eskerrik asko. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, egun politia izan, aio? Naiz irratia.